Gero abairen izenean, gaur gurean aspaldiko partetik, Koldo Martínez jauna, egunon, Koldo? Egunon. Primizia emanen diguzu, hautagaian horri izanen da, gero abairena, zu izanen zara, pentsatu duzue? Agian saioa bukatzen denean. Agian saioa bukatzen denean, hau da, mikrofonoetatik baita, ez? Hori da, bai. Bueno, obeto, barne baino. Erranen dut nik. Arrazazuzuk, Eduardo, bai. EH Bilduko parlamentari, Bakartxo Ruiz, egunon. Egunon. Zuek primarioak egin behar dituzu, ezta? Bueno, primarioak basatiak zentzortan. Bueno, batzarrak egin ditugu, batzarrak egiten jarrituko dugu, bihar bertan izango dugu beste bat. Proposamena egingo dugu, eta horren baitan, jendeak beste proposamenik baldin badauka, plantea dezake, eta bestela, aukera izango du proposamen horri baiezkoa edo zezkoa emateko. Eta proposamen horretan ze izen? Bihar batzarrera gertzen baldin bazara, jakinen duzu. Bistan da, titular mordoa oparitu behar didazuela gaur. Podemos alduguko diputatu, jarduneko diputatu edo nola da kontua? Jarduneko atzara, ez? Hori bakarrik gobernua eta nola da, batzorde iraunkorra. Iraunkorran, bai. Bueno, diputatu Eduardo Santos. Bi aldiz izan naiz hoi. Eta diputatu gai? Diputatu gai, ez dakit eh? gai naizen diputatua izateko, baina diputatu gaia bai izanen naiz. Izanen zara, ez da? Eta gaia izanen zara. Hala dirudi bai. Ederki, osongi. Eta ezkerrako ordezkari gurean, Joseba Zeolaza, egunon, ongitorri gurera. Amaikaterrietan prentxaurrekoa eman behar duzue, eskaini behar duzue, argitzeko baietzala ezetz, zer esaten diozuen aldugukoekin batera joateari, ez da? Bueno, pues, gaur goitzan pasatu idate datuak eta argi izan dago... Titular bat, eman behar dira. Bai, ni bai. Nortu txikiena eta bako izu. Bueno, hau da, espero genuena, gutziok espero genuena, bai ez datu da. Bai. Zizan da, hau batez... Bai, gainera, euneko 90 baietz eman dute, eta, bueno, gure batzarren zensuaren euneko 50 parte hartu dute, 210 militantek etorri izan, etorri izan, nik uste dut horrela, bi posizio kontrajarriak ez egoteko, nahiko parte hartze kopurua handia izan dela. Gare batean horrelakoetan esaten zen, ala Bulgaria. Hori erantzun dio hori, jode, ala Bulgara. Bulgariako koalizioa, horrelako zerbait egiten alduzu, horrelako izanen bat jarri. Bistan denez, abenduaren 20ko demokraziaren festaren ondotik, abiada bizian hurbiltzen ari da ekainaren 26ko demokraziaren after hour. Eta abiada berean argitzen ari dira koalizio kontuak. Konparaziora, atzo eguerdian, jakin genuen, Gero Abaik eta EH Bilduk eta Gero Abaik erabaki dutela ez joatea elkarrekin hauteskunde horietara. Zer dela kausa, Koldo Martínez? Bueno, nik lehenik eta bain hori adostu egin dugula esango nuke. Esan nahiko nuke, zeren ez dakit informatibo batzutan eta entzun eta irakurri izan nuen, erabaki dutela edo ez direla ados jarri eta barre. Eta nik uste dut hori azpimarratu egin. Bikote baten banaketaren aitzinean bageunde, esanen genuke lagun moduan amaitu zuela kontua. Gure kasuan etzen bikote bat, baizik eta laukote bat. Laukote bat zen. Komplikatu egiten da. Egia da, baina horrela dirau Nafarroko gobernuak zorionez. Laukotearen gainean. Bueno, ez dakit hori adostu genuen. Arrazoi praktikoengatik eta arrazoi politikoengatik ere bai. Arrazoi praktikoak, zaila zelako, atzo hasita edo gaur hasita, agrupazion elektoral edo ditzen den horietako batentzat, sinadurak jasotzen hartzea, zerrenda moldatzea, zerrenda buru nor joango zen erabakitzea, eta bar. Hori alde batetik, eta beste alde batetik baita ere, ez Bilduk, ez Gero Abaik, ez genuelako nahi, frente besteek frente identitariotzat edo sala zenezaketen erakunde bat edo ez dakit olako, koalizio bat antolatu, ezta. Nik uste dut, Gero Abaik eta Bilduk hori argi eta garbi ikusi genuela. Olako gauza bat, olako koalizio bat egingo bagenu, bai upenetikan
hori horrela zela salatuko zuten, eta baita ere zergatik ez esan, bai Podemos eta bai Izquierda Ezkerratik salatuko zuten, lokatz pixka bat gure solasaldian, somatzen da hauteskundea gerturatzen ari direla. Ez, nik uste dut, ez dakit, esaten ari naizena, benetan sinisten dut, ez da, salazen ezaketen, hori, gurea, gaur egun aldaketaren gobernua sostengatzen dugun lau erakundeon artean, gurea alderdi edo alde nazionalista izango zela, eta beraiek ezkertiar eta aurrerazale erakundea edo frentea. Eta horrekin esan nahi duzu, haiek bai fronte bat osatu dutela? Bueno, nire iritziz frente zentralista bat antolatu dute, eta eskubide osoz, hori nik ez dietukatzen, baina bai, frente zentralista bat. Berehala eukiko dute ahalduguko eta Izquierda Ezkerrako ordezkariek erantzuteko beta, baina horren aurretik Bakartxo Ruizi ere galdetu nahi diogu zer dela kausa ez duten koalizioa osatu, beste bi koaliziok, EH Bilduk eta gero Abaik. Bueno, nik hasteko, eta beti ez da horrela izaten, baina gaur koldorekin ados nago, ezta? Profil propioa markatzen hasi beharko duzu, esan edut ez batera joaren, gero aroztegia aterako dut, eta horrela markatzen duzu. Ez, nigo goratu nahi dut, bai abendurako eta bai kasu honetan guke H Bildutik apostu garbia egiten genuela, eta eskua luzatu genuela lauren arteko entente bati, eskuinari irabazteko modu bakarra hori baitzen. Eta jarraitzen dugu pensatzen, aukera bat galdu dela, eta Podemosek eta Izquierda Unidak, Izquierda Ezkerrak Nafarroaren kasuan, uko egin diotela aukera horri. Eta momentu honetan, benetako aldaketa baten alde, ari baldin badira, lanean, benetan uko egitea Nafarrotik ere indar korrelazio hori aldatzeari, benetan guri kristonak atxairu itzen zaigu, eta hor, kutsu zentralista badauka, alderdi keria, uste dute gailendu dela beste interes batzuen gainetik, eta hori esan da, beste aukera batzuk egon zitezkeen, aztertu ditugun, ikusten modu zintzoan, aztertu ditugula eta adostasunez erabaki dugu bakoitzak bere proiektu politikoa defendatzea. Eta nik lokatza aipatzen zenuenean, ez dakit 3 aste izango dira, hemen bota nuena, ezta? Aukera horretaz ezer etzegoenean mai gainean, proposamenik ere ez. Etzegoenean nik neuk esan nuen eta nire iritzi personala bazela, baina egia da, zalantza eta politikoki aztertzen baldin badugu, nago prez, Izquierda Ezkerrak askotan aipatzen du, agenda abertzalea, eta hor bi fronte irudikatu nahi ditu. Nik uko egiten diot horri. Batzuk ezkerraren eremu hori beraientzat irudikatu nahi baldin badute, ezkerra, Izquierda Ezkerratik haratago doa, Podemosetik haratago doa, eta nik uste dute ezarri nahi den edo sektore batzuetatik ezarri nahi den marko hori inori etzailiola komeni, edo ez lukeela horrela izan behar, eta batzuk behintzat ez dugu gure burua ikusten ezkerreko fronte bat, eta alderdi estatalek osatuta, eta beste batzuek esaten duten bezala, agenda abertzale baten baitan. Berehala erantzunen dute alduguko eta Izquierda Ezkerrako kideek, baina horren aurretik beste galdera bat daukat zuentzako Koldo eta Bakartxo analistaren bati irakurri diot zuen erabakian pisurik eduki duela Euskal Autonomia Erkidegoan hauteskundeak udazkenerako dituak izatea, eta hor gero Abairen partaide den EAJ eta EH Bildu elkarren kontra aritu behar direla. Horrek eukidu pisurik erabaki honetan? Gero Abain batere ez. EH Bildun ere, elementu kontuan hartzeko elementua da, baina, Nafarroan erabakiko genukeena erabakita. Eta aroztegiarenak, izan ere arestean aipatu dut ironia pixka batez, baina kaso serioago aipatzeko moduko kontua da, atzo konparaziora, gero Abaiko kide eta Nafarroko gobernuko presidente, lehendakari orde Manu Ayerdi, aroztegia bisitatzen izan zen, elkarretaratze bate izan zen, proiektuaren aurkakoena, baziren EH Bilduko kideak horre konparaziora zailtzen du, zuen arteko akordioa?
Orain arte behintzat ez du zaildu, egia da, aroztegia dala eta ez dakit, ezberdintasunak daudela bilduren artean eta gero bilduren eta gero abairen artean, baina gaur arte behintzat ez du horrek hola ez dakit iskanbila hundirik suposatu edo arazo hundirik suposatu, beraz atzoko erabaki hartzeko behintzat batere, deus ez. Ez erabaki, plano diferenteak dira, eta hori aldez aurretik bagenekien gobernu akordioa sinatu baino lehen ere bagenekien gai hori arazotsua izango zela, egia da, iskanbila hundirik gabe, en fin, hori beste egun batera gutziko dugu, baina bueno, ez gaude ados gobernuak hartu duen jarrerarekin, baina horrek erabaki honi begira ez du pisurik izan. Hori da. Baina, argi esan da, eta hori ez da gaurko albistea, ez da, gero abai eta EH Bilduren artean desberdintasunak badirela, eta ereduari dagozkionak. Baina, gero, esaldi batek atentzio eman zidan, atzo koldok ez dakit elkarrizketaren batean, edo non entzun nuen. Enuen uste duela 4 urte, orain horren ongi moldatuko ginenik EH Bildurekin, eta gobernuari begira eta harremana ona izaten ari da. Bai, hori alaxe da, ez dakit, nik uste dut Bilduri zerbait errekonozitu behar bazaio da, ez dakit politika gintzan eman dituen pausoak, eta gainera ongi etorriak dira, eta guztiz pozik, eta nik uste dut denok egin dugula aurrera, eta adostasunaren bidean, bai Bilduk, baina bai Geroa baik, eta bai batzarrek, aurrera pausoak eman ditugu, eta hori, ez dakit, hori egia da, eta errekonozitu behar da, eta onartu behar da, eta kitxo, eta baindikan, denok dauzkagu bide luze bat, hori beste politika egiten, beste erabatetaz egiteko, aukera izan dezan. Mintzatzen ginen bitartean, zarata arraro bat entzuten ari nintzen, akaso Eduardo eta Joseba ziren mingaina ozkatzen. Izan ere hemen uzitu, bazterrean eta frontearena, bizpairu bider, aipatu dute, koldok eta bakartxok eta koldok, fronte, nola esan duzuzu? Zentralista esan du bakartxok, baina uste dut koldok beste izen bat erabildu dela. Nik berretxe egin dute. Fronte zentralistarena. Eduardo Santos, estatala zuk eta zentralista. Baina ez da gauza bera, okerrago izan ziteken eta espainolista, esan, eta ez dugu esan. Hori da, ez dugu esan. Ez da okerrago hori esatea, baina zentralista. Benetan pentsatzen duzu edena hori? Gehiagikeri bat da. Benetan pentsatzen duzu hau dela fronte bat? Ez, baina, a ber, Joseba, nere ustez neiko aproposa da, esan nahi dut, eta batez ere konkretuko izuzeo aritzen zara, zera medioetan agertzen zaren guztietan eta bakoitzean, akordioa bertzalea eta eta pena da, ez da, zen azken finean hemen laurok biltzen eta batzen gaituena akordio programatiko bada, laurok sinatua, laurok onartua, eta laurona dena. Eta ez dakit, niri etzait gustatzen ez dakit, batez ere zuri, Joseba, egiten esate dizut, esate duzunean, akordio programatikoaren zati batzu zureak bakarrik izango balira bezala eta beste guztiak, besteenak, ez da? Akordioa denona da, eta por cierto, akordioa sinatu genuen artean, Geroa bai da parlamentari gehien duena, bigarrena EH Bildu, hirugarrena Podemos eta gero bai gutxiena, hori ez. Eta hori, ez dakit, horren aita eta ama izatearen muina hor dago. Laurok sinatu genuena eta laurok egin genuen. Laurak bat. Lauen koaliziorako eta Laura zerrendaburu izan da oso polita izan ziteken. Bueno, seriago jarrita, frontea zarete ala etzerete, Eduardo? Ez que fronte hitza erabiltzea niretzat, iruditzen zait injustua dela zen, gu ez gara pentsatzen ari marko hortan. Guk ez ditugu fronteik ikusten. Ez fronte identitarioak, behintzat. Guk ikusten duguna da fronte soziala. Eta fronte sozial horretan bai, garela gudariak, ez? Metafora onargarria baldin bada, ez? Eta gure arerioa ez zarete zuek. Da, UPN eta PPk egindako nolabait politika sozialak eta hori. Eta giltza horretan irakurtzen ari gara dena hori. Historia pixka bat egiten baldin badugu, abenduan zerrenda hori eta hortan koherente izan zen behintzat Nafarroan Bilduk eta proposatu zuen denok batera joatea, ez? Aldaketaren aterkiren azpian eta. Baina definitu behar dugu zer den aldaketa eta guk uste dugu aldaketaren toki naturala Nafarroa dela. Nafarroa dela akordio programatikoan barruan dagoela eta gobernu bat sustengatzen. Hori bai. Gero, nola trasladatu aldaketa hori
marko estatal batera. Hori pentsatu beharko genuke. Eta arrazoi politikoak nik ez ditut entzun. Arrazoi elektoralak bai. Igual bai, posiblea leike. Baina partido bakoitzak pentsatu ezake arrazoi elektoral horiek nahikoak diren ala ez. Eta guk sentitu dugu nolabait eta barkatuko diguzue, baina errespetu falta izan dela. Gure prozesuak dira, gure hausnarketak dira, eta hor aldaketaren nolabait, atarki horren azpian ez ginen eroso sentitzen marko estatal batera joateko, zeren gure arerioa da PP. Eta guk uste dugu tresna handiena PP hortik kentzeko Podemos dela. Eta kasu honetan Podemos eta Ezker Batua. Vale? Eta hor erabaki eginda Nafarroan. Jende guztiak eman dezake bere iritzia. Baina, bueno, gure prozesuak gola dira. Nola nahi ere, zuen prozesua amaitu aurretik, Pablo Iglesiasek adierazpen batzuk egin zituen. Eta zilegia da. Guztien iritzia onargarria izan daiteke, baina Pablo Iglesiasek ez du hori erabakitzen. Azkenean, haiek proposatu zuten koalizio batian joatia. Vale? Koalizioa osatzeko azken hitza, Podemosen barruan, estatuko asamblea osoak du. Ez da Pablo Iglesiasek ere. La influentzia izan dezake, bai, eta nik. Eta beste batek. Horretako balio dute lidergoek. Baina bazen, hau batez. Erabakiko zela, Nafarroan erabakitzeko tenorean, kroniken arabera, zenbait militantek, Podemoseko zenbait kidek, esan zuten, ez zutela horren argi ikusten, izquierda ezkerrarekin batera joatearena. Nola dakusa zuztuka afera? A ber, bozketa bat egiten ari da marko estatal osoan, eta horre erabakiko da. Emaitzak ikusiko ditugu, eta ez da bakarrik Nafarroan zen, baizik eta estatu osoan. Hori gertatzen da. Eta hor bozketa bat izanen da, eta jendeak esanen du baietzala ezetz. Baina korria lotu dute da honeko Gartzoanek eta Iglesiasek, ez da hor argazkizon handiko bat. Bai, eta adostutako guzti hori, orain bozkatzen ari da. Hori da. Eta orduan, eroso, Nafarroan izquierda ezkerrarekin koalizio osatuta, Eduardo? Eroso, bai. Zergatik ez. Azkenean gure ideia da Peperi boterea kentzea, bale? Eta Peperen politikoei boterea kentzea, bale? Horretarako tresna bat behar dugu. Tresna izaten baldin bada oraintxe bertan ezkerrarekin joatea, denok batera joanen gara. Eta jazta, ikusiko dugu. Fronte osatzen duzu, ala ez duzue fronterik osatzen? Joseba Ezolaza, gero apelazio zuzenen bat egin dizu ere Koldo Martinezek. Ni uste dut gehiagikeri bat dela Koldo, zentralista garela esatea, federalistak eta republikartzaleak baldin bagarela zuk badakizu, zentralista kontzeptua eta terminoa nerekin ez da bat etortzen eta ez izquierda ezkerraekin. Horregatik nik uste dut gehiagikeri bat dela, ez? Gau, nik azkeneko saioan esan nuen, Bilduren posizioa eta ideia koherentea iruditzen zaidala, abuztutik edo uztailatik ari zaretela horrelako plataforma batu bat defendatzen, baina Koldo, hemen honi buruz ari gara hitz egiten, zuek geroa bai bezala diputatu bat ez duzutelako atera. Nik uste dut estrategia eta taktikaren momentua ez dela, ideien eta baloren momentua dela. Eduardok esaten duen bezala politikaren momentua da, eta guk uste dugu eraginkorragoak garela Partio Popularrari aurre egiteko gure arteko koalizio estatal batekin. Guk eta zilegia dela uste dut, horregatik nik ere errespetua eskatzen dut. Guk uste dugu eraginkorragoak garela etxe kaleratzeak ekiditeko, eraginkorragoak garela politika sozialak sendotzeko, eraginkorragoak garela bestelako politika ekonomikoa egiteko, eraginkorragoak garela bestelako politika eskertiarrak egiteko. Hori esan nahi du laukoteen arteko gobernua ahultzen dugula, gure apostua argi dago. Eta nik esaten dudanean agenda abertzalea hori eta pena ematen dit, hori, aserretzea, nik esaten dudana da, batzuendako lehentasun batzuk daudela. Hori ez du esan nahi, adibidez Bildurekin,
askotan begirada amankomuna izatea adibidez Iruñeko udaletxean. Eta nik zorientzekoa dela uste dut. Edo Bildurekin amankomuneko lana egiten dugu kaleetan eta mugimendu sozial askotan. Baina, bai, badago estatuari begira beste modelo bat, beste eredu bat. Ez da gurea, eta zilegia iruditzen zaitzuek independentistak izatea, baina ez da gure eredua. Hori, esan nahi dut, nabardura hori uste bali maiazu. Hala ere, eta ja bukatzeko kondo... baina. Hala ere... Zeba baina gaur, ze polita dela hauteskundea gerturatzea, ze entreten igarri jartzen diren gure sola sariak. Hala ere, ja ez, bukatzeko, nik uste dut, ilusioaren momentuan gaudela, ez? Eta adako lau, eta bestelako marea batzuk ere... Batzuk independentistak, por cierto. Bai, batzuk bai. Siglak eta pertsonak. Eta zergatik ez? Hori esaten dut nik, baina Josebari erantzuten ari natzaio. Bueno, vale. Tokiko dinamika direlako, Galizian adibidez, bestelako... Koherentzia pur bat onartuko didazu, Katalunian adibidez, senatura pesoerekin juten dira. Bueno, pues hori... Kompromis, benega... Eredu zabala, zabaltzeko eredu da Kataluniako eredu hori, pues ez, behar bada Nafarrara ezin da ekarri entesa eredu hori. Zera, tokiko ereduak dira. Nik esatu dut ilusioaren garaia dela eta horregatik guk uste dugu gure plataforma hau eraginkorragoa dela Partido Popularrari aurre egiteko. Zenbat gai pilatzen ari zaizkigun. Bueno, batetik bai Eduardo Santosen, dutalako, ez? Kontrakzio bat, Eduardo Santosen eta Joseba Zelazaren gogoetetan atzeman dugu galdera bat, gero bairi zuzendurikoa. Zergatik abenduan ez eta orain bai lauko koalizioari dagokionez, Koldo? Beno, abenduan ez, gure proposamena oso argia zelako, abenduan ez, uste genuelako erakunde bakoitza bere aldetik joan behar zela, baina bigarren eskaintza eta pentsamendu horren baitan bigarren pauso bat zen, eta gero erakunde horiek adostu egin behar zuten dozein programa Madrilen aldaketa lortzeko, eta ez dira gai izan. Gizarteari irri egin diote, barre egin diote, ez dira gai izan. Euren ahuldura eta ezintasuna erakutsi dute, eta beraz, horrexeatik gaude, bigarren momentu honetan, edo momentu berri honetan, non gauza berriak edo irtenbide berriak bilatu behar direla. Eduardok errespetu pixka bat eskatzen du, hombre, Podemosetik edo Podemoseko bati errespetua eske ibiltzen ikustea, baneri, ez dakit grazia egiten dizen, azken finean, Podemosen irrupzioa zen beste guztien kontrako errespetu falta bat, ez denak salatu zituzten, denak berdinak izango bagina bezala, baina beno. Eta gero, Josebari esango nioke, zentralista, estatalista, azken finean, Joseba zuek zentroan Espainia daukazue. Benetan esaten diatzu, batzarreko militante esarik hori benetan esaten diatzu? Ezagutzen gara orain espalditik. Benetan, zentroan Espainia daukazu, Espainia federal bat, baina Espainia eta ni gainera argi eta garbi esaten dizut, ni neu ez naiz independentista, baina hori argi eta garbi esaten dizut. Eta gero beste alde zure diskursoan, nabari da, guztiz gainera, ez dakit akordio programatikoaren alde progresistena, edo alde progresista, edo alde soziala, zurea bakarrik izango baliz bezala. Zeure buru aldarrikatzen duzunean, zuek zaretela, zuek ez dakit batzarre, edo izkerra, agian batzarre, alde progresista eta eskertiar guzti horiek, bultzatu eta martxan eta jarri dituzuenak izango baliz bezala. Eta zorionez, ez da horrela, eta berriz diotsut. Akordio programatikoa laurona da. Neurri berean. Honi dagokionez, lehen ere iruditu zait beste sektore honetan somatzen nuela beste mingain bat ozkatua, bakartxorena, Josebak esan duenean eraginkorragoak direla kontu sozialetan, ez lauko gobernuaren aldaketaren... Alderdi Popularrari aurre egiteko, ikusi dut muturra okertzen zenuela, bakartxo. Ez muturra okertu, nire ados nago, eta niri oso zilegi eta oso egoki, nahi baldin baduzu, aitortuko dizut, iruditzen zaidala, estatu mailako apostu hori egitea. Oso zilegi eta oso egoki. Hori esan da, eta Josebak aipatzen zituen tokiko dinamika,
hoiek aintzat hartuta, nik uste dute Podemosek edo aldaketaren aldeko boto horrek eraginkortasuna erakutsi duela estatuaren periferian bereziki, Katalunian, Galizan, Valentzian, eta hori errealitate bat ere bada. Orduan, eraginkortasunari begira, nik bai, inkongruentzia batzuk antzematen ditut diskurso horretan. Eta berriro esaten dut, Nafarroan bazegoen aukera bat, erregimenari irabazteko eta indar korrelazio horretan aukera, ez dut esaten ziurtasuna, baina aukera bakarra eskuinari diputatu bat kentzeko, eta gero estatu mailara eraman dezagun, kongresura. Igual diputatuak kontatuak izango dira aldaketaren alde. Kontatuak, orain egon diren bezala, hain kontatuak non ez diren iritsi. Orduan iruditzen zait, uko egin zaiola aukera horri. Eta gero beste kontu bat, halako taktizismoan erortzea, hemen horri uko eginda, gero atzo bertan, niri behintzat, oso harrigarria egin zitzaidan, Podemosek eta Izquierda Unidak PSOE-eri egindako eskaintza, edo Podemosek. Zuekin kontatu gabe, jode, gaizki azten dantetea. Ez, PSOE-eri, orduan, jazta, bakoitzak bere burua retratatzen du, hori baldin bada bidea, jazta, orduan, estatu mailako akordioa bakarrik, eta horri bakarrik begiratuko bazaio, hori da eredu bat, beste batzuk, beste bat defendatuko. Ez da gure aukera aurrera atera? Niri oso zilegi iruditzen zait. Baina nik uste dut, hemen Nafarroan aldaketa hori baino askoz ere gehiago dela, eta guk hori defendatuko du. Eduardo Santos, zer diozu Podemosek aldugu PSOE-eri egindako koalizio proposamen horretaz? Lehenik eta behin onartzen baldi dazu, gauza pare bat. Prefazio bat. Bai, prefazio bat. Bestela postfazio batean geratuko zait, eta ez da zilegia. A ber, hemen, aldaketa gauzatzeko koalizio elektoral batean, bale? Lehenik eta behin ez dugu diskutitu programa bat, eta ez dugu denborarik programa bat osatzeko, hori argita garbi. Bigarren, hirugarren zera diputatu hori lortzen baldin badugu, ez dakit, eskuinari beste bat kentzeko eta dena hori, pentsatu beharko dugu, zer eginen dugun 3 diputatu guzti hori, talde mistora joan, eta nola arituko den. Indar guztiek adostu beharko dute zer boskatzen duten eta horretaz hitz egiteko aukerarik ere ez duzu, horiek txikikeriak dira makrora politikaz hitz egin nahi baldin badugu, eta denborarik ere, nik uste luzerako hausnarketa bat egin beharko genuke horretako. Benetan aldaketa zer den, guztien artean eztabaidatu gauzatu nahi baldin badugu eta hola, pentsatu behar da, zen azken finean etorkizunerako programa bat da. Ez dakit zuek ados areten ala ez, baina... Ez dakit hausnarketa hori bera egin duzuen PSOE-eri eskaini diozunean senaturako... A ber, orain sartuko naiz horretako, zeren senatua ez da kongresua. Eta senatuan zer daukagu? 127ekin PPek gehiengo absoluto bat dauka. Eta gehiengo absoluto horrekin zer egiten du? Aldaketa konstituzionala saiestu. Zuek esan duzue, zentralista gara, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen eta defendatzen ari gara. Ez dakit hori zentralista izatea denala ez, baina hori mantendu egin dugu behin eta berriz eta euria egin du, gure gainetik. Mantendu egin dugu. PSOE-rekin hitz egiten hasi eta hori da... mantentzen ari ginen. Beste gauza bat da PSOEk nahi zuena, edo kendu nahi zuena, baina guk mantendu egin dugu. Zuek estatu mailako akordio bat, aldaketa basait, norekin egingo duzu ez bada PSOE-rekin. Eta hori, onartzen dut zuen estrategia eta zuen diskurtsoa horrela izatea, ez da estrategia, realitatea da, egia da mantendu egin dugula. Eta hor dago, ez dakit hori zentralista izatea den ala ez. Hori gauzatzeko zer egin behar dugu, konstituzioa aldatzea, horretarako behar dugu senatua. Taktizismoa, noski eske, lege elektoral horrekin, edo zeo zer egiten baldin badugu, honetan, senatuan, edo ez dugu gauzatuko. Eta Nafarroan hori zen aldaketa, egia da, aldaketa zen, estatu mailan izan daiteke, PSOE-rekin joatea eta PSOE-eri esatea, benetan apostu bat egiten duzu horren alde? Ala ez. Ez, eskerrik asko, hori da, Pedro Sánchez mandako erantzuna. Hori ikusten dago, erondatea? Zuek ere olako zerbait egin duzu, Zer?
Podemos Sánchezek egin zuena, ez eskerrik asko. Zuek eskerrik asko ere ez duzu esan, baina tira. Eta aldaketarik ez da izango kongresuan zerbait adosten. Eta senatuan... Eta adostekotan, noski, badakizuen horrekin. Bira, edo egin beharko dugun. Beira, zeongi harilkatuko dudan urrengo galderarekin. Eta senatuan aldaketarik izanen alda, hau da, errepikatuko alduzue hautagaitza, eta errepikatuzkero hobeto kudeatuko alduzue? Lauentzako... Ez. Guk esan genuen, guk planteamendu integral bat egiten genuen, eta gainera, ikustu dut, eta orain, eta errespetu eta dizudan... Dizudan aprezio guztiarekin, baina uste dut berriro ere inkongruentzean erortzen ari garela. Ez claro, senaturako, eta nik ulertzen dut, ez dela, ez da ere alduguk Nafarroan hartu duen erabaki bat, beste maila batean hartu dena. Baina orain, senatuari begira, PSOE-ri egindako eskaintza horretan, ez? Kokatzen duzu, senatuak daukan garrantzia. Mira, Nafarroan 3 senatari ateratzeko aukera oso erreala izan genuen. Eta denok egin beharreko eta EH Bildutik hasita, denok egin behar dugun hausnarketa eta autokritika, eta egin dugun autokritika horretan, nik uste dut autokritika pribatuan bai, baina publikoki oraindik ez dut entzun, Podemosek senatuko kanpainan egin zuena, eta bereziki egin ez zuenaren berri ematea. Eta 3 senatari, aldaketarako 3 senatari, ez baldin baziren lortu Nafarroan, hemen erruak bana daitezke, den artean, guk gure asumitzen dugu, baina uste dute, zati handiena da, Podemosen implikazio falta, berak ja, senatari autonomikoa, 4 alderdiok bozkatuta, bazeukalako. Eta jazta, eta Podemosek, eta oso zilegi da, kongresurako apostu egin zuen, eta markarekin, eta 4 indarren artean, gauza polita izan zitekena, eta ongi landua, bagia da, denok neurri handi batean jarri genituela indarrak kongresurako, baina nagusiki, implikazio falta nabarmena, eta emaitzen irakurketa egiten baldin badugu, zintzoak esan barko dugu. Bale, osongi, nien nago adoz horrekin. Orduan, zure alderdian hori onartu da, publikoki igual ez. Publikoki, hori, zuk esaten duzun bezala, errua banatu behar da. Zen azkenean guztien errua da. Bakoitza gure zatia. Gurea hundiena da. Ez dakit, nola neurtzen da den hori? Implikazio falta? Izan da implikazio falta. Adibidez, umea jar daitezke, baina esate baterako alduguko interventor eta apoderatuek eskoletan bertan, hauteskunde egunetan, etzekiten esaten Podemosen botoaren bila, joan jendeari, etzekiten esaten ze papeleta zen Podemos bozkatu nahi zuen jende horrek, zeukan aukera. Instrukzioa zeuskaten, ez dakit. Niri neuri gertatu zitzaidan Patxi Larraintzar eskolan. Bale, oso ongi. Eta ez da kasu eskola batean eta hola, eta gertatu zitzaigun ere erantzadiekin, interventoekin. Maiatzan. Adibidez, ume bat da, eta horrek ez du irudikatzen errealitate osoa, baina egia da. Ez que hortikan ondorio guztiak ateratzen bali jarditzak eta adibide gehiago, baina ez dut gaiztoa izan nahi. Jarditzak eta adibide gehiago, baina ez dut gaiztoa izan nahi. Utzeko dugu, ez du merezi. Atzo Mariano Rajoyren bisita Iruñera, noiz eta Usue Barkosek Gasteizen Euskal Autonomia Erkidegoaren eta Nafarroko Foru Erkidegoaren arteko kolaborazio elkarlan protokoloa sinatu hartzuen egunean. Kasualitatea batek daki. Kontua da, Rajoy etorri zela eta UPNek eta PP koalizioa sinatu zutela, berritu zutela. Valorazio labur bat eskatuko dizuet, erronda labur bat izan ere 4 minutu terdi geratzen zaizkigu hori horrela. Koldo, lehendabiziko azu. Egiteko azen, atzoko eguna aukeratu zen, eta nik politikan ez dut, politikan ez, inon ez dut kasualitate bezala onartzen. Nik uste dut Rajoyren bizita programatu egin zutela, jakin zutenean Urkulluk eta Barkosek zeraitun hori sinatu behar zutela. Hori normala zen, izan beharko zuen, normala da, eta itun hori sinatu da, eta aurrera itunarekin eta adostasunarekin, ez? Bakartxo? Hanik ere, segurazki kasualitateak gutxi izaten dira, eta oso neurtuak, kasu honetan bezala, ez? Eta gaur Diario Navarraren portada ikustea besterik ez dago. Ikustea besterik ez dago. Nik uste dute Nafarroari begira, eta bi argazki horiek ikusita, nik uste garbi dago Nafarroaren etorkizunerako eta Nafarroaren ongizaterako eta Nafar jendarteari begira egindakoa dela bat, eta bestea, bestelako interes... Diario Navarraren azala gustatu zaizu?
adierazgarria, ona iruditu zait, periodistikokin baldin baduzu, ona iruditu zait, gauzak diren moduan, beraiek helburu batekin erabiltzen duten, ikuste dut, justo irakurketa kontrako egin behar dugula. Ronda azkarrean ari ginen, beraz, Eduardo. Itxurak eri bat, hori sinatzeko, ez atzuen balio abenduan sinatutako paper berbera, ez da git, azken finean, hor nik uste... Niri asko gustatu zitzaidan berriro esatea laugarren xedapen iragankorrak enduko dutela. Izan ere, lau urtean... Gehiengo absolutuarekin ere egin ez dutela, tradizio bihurtu da. Sorpresa ondia eman digute, eta dena hori ez dakit argumentariokoek, ez dakit beste ideirik ez daukate. Hala ez, baina, bueno, aprobetxatzen dute Rajoyek hartzeko, porta bat edo lehenengo horri bat izateko, eta berririk ez. Azkenean hor dago. Eta betikoak dira, eta gu gara betiko jakobinoak, zentralistak, ez dakit zer, eta mater. Ez dakit. Orain gainera zarete komunistak eta populistak. Komunismo lekua eta populismo... Nik atzo idatzi nuen masoneak faltatzen direla. Masoiak. Bueno, beste aukera bada. Zut zer diozu, Josebe Zeolaza? Hori bai zentralisten argazkia dela, Rajoy eta Espartzaren akoldo. Beraiek bai, amazazpi elegite egin diotelako Nafarroko legei. Ez dakit, irudikorra da UPNekoek korrupzioaren alderdiari sekulako besarkada ematea, ez? Ja, argi dago Partidu Popularrak korrupzioaren alderdia dela, argi zegoen, ez? Baina orain ja Valentzia, Madril eta sekulako adibidea daude eta irudigarria da hori UPNekoek sekulako besarkada horiei ematea, ez? Eta maitu duzu? Labur bildu, bai. Orain geratzen zain minutu terdi. Laburra... Gaurko eztabaidaren ondoren nekatu egin gara, ez gaude oituta. Gaizko oituta zaudete. Gaizko oituta zaudete zuek. Osea, nolako tertulia atseginak izango ditugu kasi kafea faltazten. Niretzako asko zerrazagoa da, hau, Bestela gaiak atera eta saiatu pizkaina bardurak. Hau da tertulia masaje edo. Izaten da. Bueno, gaurko baina izan da. Bertin Osborne. Bertin Osbornek egiten duen aurrengoa ginen dugu nire etxean orduan edo zurean, Eduardo. Edo bere Panamako etxean. Arrotxapea tokizten berikoa da. Begira, telebista saio baterako ideia, zure goitzan ala nirean. Izan daiteke, zuek binaka, esan dut, hautagaia binaka alkartzea goitza batean. Koalizioan jokoa, ez? Koalizio poli. Ni beti pres Bietan. Bueno, tira, da onaino gaurko solasaldian, gero oiko Koldo Martínez, EH Bilduko Bakartxo Ruiz, Alduguko Eduardo Santos, eta Izquierda Ezkerrako Josebe Zeolaza. Estimatua dago zuen bisita eta zuen bizitasuna